Apa, Edurne Plazaola Zubizarreta naiz, eta nire etxeare aiao da, etxetik hanko horroska bertxokate hau. Eskerrik asko Antxon, bertso eskora gara hauek gogoa ekartzeagatik. Badia urtetxo batzuk bertxotan ikizteula, baina saiauko gehalik eta ondona eantzuten. Kirolean hasita zenbat agujetan, sasoia galdu dugu etxean gordetan, goizean goiz esnatu egin mendi bueltan, etxera iritsita hainbat luzaketan, eguna ondo hasteko gauza hoberik ez da. Eguna ondo hasteko gauza hoberik ez da. Bueno, eta kate honi segitzeko nik nire lagun Leireak izui jarri nahi diot hurrengo puntue. Hau zure puntua, Leire. Asko aldatu zaigu bapaten bizitza. Bueno, aio, ondo segi eta ikusiko geha.